Pozoi tanta bat. Ikusi egin nahi zaitut. Erdi lotan nago. Ez esan gezurrik, argia daukazu balkoian. Banoa. M eskaileran gora sentitu dut. Atea irekiz gero etorriko zen arriskuaren jakitun izanagatik, zoliagoa izan da M hainbeste denboran begi bistan ez izatearen minzorra. Begiak ere izaten dira ur gura. Ez dut besarkatu. Ez nau besarkatu. Konplimenduzko berben tokia isiltasun egongaitz batek hartu du. Hemen M, betiko begirada deslai eta guzti. Horixe da M-ek niretzat duen peligroa. Begirada hori bere saroia izateko gogoa ematen didana. Okindegira noanean edo portura jaisten naizenean, egunero zure etxepetik pasatu eta non ote dabil maybe, zer moduz ote dago, pentsatzen dut. Esatera etorri naiz, jakitea nahi dut. Ezpainak estutu ditut. Gaitzespena irakurri du nire keinuan. Jokoaren arauak beste batzuk dira orain. Begi begietara hitz egin dit. Egun hartan, hondartzan, lehen aldiz berba egin genuenean, zeu zinen han egon behar zuena. Pozoi tanta bat egarri denari, ez da zilegi. Faltan hartzen zaitut, jarraitu du. Neuk ere bai, baina zer esan nahi du horrek? M-ren mineriak ezin ditu estali azken hilabeteotako miseriaren zuloak. Ezin du ordezkatu haren ahotik sekula entzuterik izan ez dudan esaldi puta hori. Maite zaitut, hain zaila al da esaten. Dena den, nahiago ez entzun, neure erara maite zaitut, epel bat entzun baino.